zinema egiten duten gonbidatuak izaten ditugu normalean zurrelako butaka saioan, baina bestelakoak ere, zeren, bueno, zinemaren arira ikertzen aritzen direnak badaudelako, eta horietako bat bisitari moduan dugu gaurkoan, ez da berria gure programan, baina, bueno, Eskozian darama denbora, han ere bere lanketak egiten, ikerketak egiten, eta bere garaian ere euskarazko zinemari ere, bueno, ikerketa luze zabal bat eskaini zion, eta gaurkoan, ba, gurekin dugu berriz ere Miren Mania. Eskaixo, eta ongi etorri? Eskerrik asko, kaixo. Bueno, azteko da behin, labur badare atzo, okerez banago, ja da, sartu zinen zinemaldiaren zurrunbiloan eta kongresu txiki batean izan zinen, ezta? Bai, hor Euskal Herriko Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazioko eta publizitateko departamentuak antolatu dau aurten Small Cinemas izeneko kongresua. Uh-huh. Urtero antolatzen da herrialde desberdinetan. Uh-huh. Eta aurten tokatu da gurean ospatzea eta asteazken ostegun ostiral izan da kongresuaren iraupena. Lehenengo bi egunetan egon ginen gehiago akademikoak bilduta, uh-huh, hainbat ikerketa konpartitzen geure artean, eta azkenengo gunean atzoia egon ginen hemen Donostian, sala kelergunean, small cinemas edo cinema txikien gaineko eztabaida zabaltzeko publikora, ez? Eta hor bai egon zian hiru pertsona, hiru aditu mailan, eta gero zabaldu genuen eztabaida audientziari, horren inguruan eztabaidatzeko. Eta hori izan da apur bat indotena azkenengo egun hauetan. Eta hona izan da metzat elkartruke hori, ezta? Balio izan da. Bai, izan da oso aberazgarria. Ze gainea hori ezagutzen dituzu kasu ezberdinak, uh-huh, herrialde ezberdinetako sinema txiki hoien oztopoak, ez? Zeintzuk diran, eta gero oztopo horiei aurre egiteko zer neurri hartze dituzten ere bai, uh-huh, hainbat herrialdeek. Eta bueno, zuk hortik ere ikasten dozulako, ez? Eta gero horrek ere emateizu aukera zurean egiten ari zarena konpartitzeko edo erakusteko, zen ni ziur nau haiek ere gure kasutik ikasi badutelako. Eta gero, anekdota txiki bat kontatziarren, badago Indian jendea akademian, unibertsitatean euskarazko edo euskal zinema aztertzen dagoena. Eta hori guretzako izan da oso gauza kuriosoa, ez? Jaso genuen hori komunikazio proposamen bat, zanez Indiatik zetorrela euskarazko zinema aztertzen ari zalako, eta guretzako hori izan zen, norra ari da Indian geure, eta orduan etorri zen geure burura galdera, ez? Hain txikiak gara? Mundu zabal honetan ematen duz garela horren txikiak. Zuri dagokizunez, azken bi hamarkadetako euskarazko zinema ikertu duzu zure tesian, lan mardula, lan luzea. Zazki, euskarazko zineman ekoizpena eta finantzazioa da landuriko bilerroen nolabaiteko batasunez. Zer ondorio nagusi ateratzen dituen eta labur azaltzeko hemen, zeren film batzuk kanpoan geratu zaizkizu, baina bi hamarkada asko dira. Bai, nik hortik ondorioztatu nuena izan zen, aztertutako epealdi baten errealitatearen zati bat, ez? Aztertu nituen 2005-2012 urte bitarteko euskarazko fikziozko film luzeak, uh-huh, ez guztiak, batzuk ez zutelako nahi izan neure ikerketan parte hartu. Eta hor ikusi nuen hain zuzen be, behar bada ez da, ez zegoela loraldirik, euskal zinemaren loraldirik. Ez eta egonkortzerik ere. Nik defendatu nuen tesia 2015ean eta bakarrik ikusi nuen 2000-garren hamarkadatik aurrera ETB-k eta Eusko Jaurlaritzak martxan jarritako hainbat neurri eta hitzarmenen emaitzaren isla. Hau da, horregatik etorri zirela gero pelikula horiek, ez? Ze geure azkenengo euskarazko pelikula 2005 baino lehen, izan zen 1989 urtean, kearteko egunak, Antxone Ezeizarena, alegia 16 urte lehenago, eta orduan, esaten duzu, 2005 etortzen da Aupa Etxebeste, hortik aurrera baditugu gutxienez urtean euskarazko fikziozko bi film, eta esaten duzu, hau zergatik da, aztertzen zara, jartzen zara ikertzen, aztertzen, eta ikusten duzu, badala hain zuzen be, Eusko Jaurlaritzak eta ETB jarri zituztelako martxan, ez, hainbat politika, ez, babesteko eta bultzatzeko hain zuzen be, euskal zinema, eta bereziki jarri zitzaion arreta euskarazko zinemari. Horregatik etorri da gero, etorri dana. Loreak ikusi dugu lehen aldiz,
ba bueno, zinemaldian lehiatzez egoteaz gain, Atlantikoa, ez, zeharkatzen, Oskarretaraino iritsi izan, hori da euskarazko zinemaren egonkortzea, ez dakit. Guztiz garbi dagoena da behintzat, aldi berri bat bizitzen gabiltzala. Kualitatiboki eta kuantitatiboki, kualitatiboki diot, ba, gero etorri dalako ere Amama, etorri dalako ere Igelak, eta gaur edo zinemaldiaren edizionetan badaukago berriro ere euskarazko pelikula bat lehiatzen, handia dana. Orduan, egonkortzea den ala ez esateko, nik uste urte batzuk pasatu beharko direla gehiago, eta beste estrategia batzuk jarri behar direla martxan, ze ez da nahikoa, azkenengo politika edo babes politika horiek egon dira bideratuta batez ere pelikulen finantzazio ereduak hobetzeko, produkzio baldintzak indartzeko, baina euskal eta euskarazko zinemak behar ditu beste estrategia batzuk garatu. Publizitatearena, pelikulak edatzeko, esabaltzeko, ikusleen begien aurrean ipintzeko, eta finantzazio pribatua ere bultzatzeko, ze neure ustez ez da ona ez da ere zinema industria bat diru laguntzetan bakarrik oinarrituta izatea, eta guzti, gauza horiek guztiak landu behar dira hemendik aurrera. Ze hemendik aurrera lantzen ez baldin badira, ba, badago arriskua orain arte landutakoa galtzeko. Eta nik hor bai azpimarratuko nituzke bi gauza, 2007 urtean finantzazio dekretua sortu zena, 2011 okerrez banago 2011an bueno, bertan behera utzi zuela Urkulluren gobernuak, eta horri erantziko nioke bigarrenik 2008tik 2011ra bitartean Espainiako Kultura Ministerioak hizkuntza ofizialkidetan egindako sinema bultzatzeko diru poltsa hori ere, ba bueno, ezabatu zuela 2011 urtean. Eta bi diru poltsa horiek ere oso baliagarriak zirela guretzako, ez ditugunak gaur egun, bueno, loraldi, ustezko loraldi honi eusteko nik uste dut zer egiteko gauza asko daudela. Eta horrela ere, badaude sortzaileak, arriskatzen direnak, euskarazko zinema egiten. Bai, nik uste dut gainean handia horren adibide, eta horren adibide bat dala. Ba, izan da, nire ustez, pelikula bat urten dana euskal zinemaren erosotasun eremu horretatik harago, horren adibide da, jakin barik, bueno, zein izango den bere arrakasta, ez? Baina horrek ere erakusten dago, badauela atzean ere talde bat gauzak egiten dakiena, ez? Eta nik uste dut gaur egun hor azkenengo urte hauetan hori lortu dugula. Talde tekniko eta artistikoak sortzen, hemen Euskal Herrian ez dira falta ba bueno, profesional teknikoak eta artistikoak, istorioak ere baditugu. Eta nik uste dut sortu dela halako kontzientzia bat ere bai, ez, herrian. Jendeak ja izenez ezagutze ditu profesionalak euskarazko zinema egiteagatik gainera. Eta bueno, ja izen batzuk ere errepikatzen dira euskarazko zinemen kreditotan, ez? Eta jende kopuru txikia bada ere, nik uste dut Euskal Herrian badagoela ja da jende bat euskarazko zinema edo euskal zinema egitetik bizi dana. Horrek nik uste dut nolabait ere ematen diola industria itxura euskal ikusentzunezko sistemari. Gauzak ondo egiten ari garen seinale, zen ere ustez importantea da ere bai, oinarri ekonomiko sendoa eraikitzea lehenik, eta hortik goraka joatea, ez? Eta nik uste dut arriskatu behar dela, zentzu hortan. Aurrekoan Musergori irakurtzen nion elkarrizketa bat Berrian, eta esaten zuen sortzaileok behar dugu geure errakuntzak egiteko trebeak izan behar gara edo arriskatu behar gara. Eta nik uste dut handia dela adibide bat. Ez dauka zer ikusirik loreakekin, ez dakigu ze pasatuko den. Jakingo dugu datorren astean. Ikusi trailerra, kriston itxura ona dauka, eta hori, nik esango nuke badala euskarazko zinemaren erosotasun eremutik irten den adibide bat, ez? Edo irteteko gai izan den adibide bat. Dena dela aipatu duzu, bueno, bereziki zinemagintzak sustapen politika indartsuak
gaur egun euskarazkoa bereziki ez ditula horren beste, hala ere, behar ditu eta landu behar da bide horretan, ez eta zuk aipatu bezala handiak, ba bueno, egokituta beste bide batzuk aurkitu behar izan dituen. Behar dan bultzatu esaten duzu? Bai. Behar da bultzatu eta argi dago konturatu behar garela edo balioan jarri behar dugula zinemaren garrantzia. Uh-huh. Ikusentzunezko industriaren parte dalako, alegia da kultura, baina baita ere da gure ekonomiaren zati. Eta horrek nolabait ematen dizu zerbait bueltan. Zinemak ipintzen dau geure realitatea munduan, eta jatorrezko hizkuntzan egiteko aukera dugunean emate dugu guri horrek ere identitate bat, ez? Eta gero, zuk pelikula horiek kanpora eramate dituzunean munduan jartzeaz gain ere zuri bueltan ematen dutzuna kontua da, askotan babes eta kultur politikak martxan jartzen direnean tamales begiratzen zaiola gehiegi alderdi ekonomikoari eta ia errentagarritasunari eta ia nik sektore horretan ipintzen dudan diru kopuru horrek neri zenbateko epean itzuliko dian neri zerbait edo behar aurre ikusten dudan zer hori baina kulturak itzulpena epe luzera dakar orduan ez da ikusi behar dirua ipintzea bezala bakarrik, ikusi behar da inbertsio gisa. Uh-huh. Zeba da hori ekonomiaren zati, baina baita ere kulturaren zati. Bueno, ikusiko dugu zure mezua iristen den iritsi behar den lekura. Bukatzeko, aipatu dugu Eskozian zabiltzala, bestelako ikerketetan? Bestelako ikerketetan, bai, tesia amaitu nuelako 2005an apur bat azaldu nahian zergatik berreskuratu dugun guk produkzio sinema produkzio hori euskaraz batez ere eta ikusi nun hor utxune handi bat geure telebista sisteman, ez? Telebista sistema publikoan ze gure euskal telebista publikoak badauka funtzio bat ikusentzunezko sistema indartzeaz gain, ze giltzarri izan da bai gure ikusentzunezko produkzioan haien parte hartzea, haien diru laguntza ere bestela gure pelikulak ez lirateke egingo, baina hizkuntza normalkuntzarako tresna ere bada. Eta momentu honetan euskarazko eskaintzari dagokionean badu ETB-ek zer hobetu. ETB bat eta ETB hiru dira euskara hutsean ditugun kanal bakarrak, eta momentu honetan ez dago euskarazko fikziozko eskaintzarik. Egoera horretan nik galdetzen naiz, ikusleak euskarazko fikziozko edukia kontsumitu nahi balduin baditu, nora joan daike? Eta areago, nola bultzatuko dugu euskarazko fikziozko edukien kontsumoa horrekin telebista publikoarekin ez bada? Gero horrek eragin zuzena dauka gero pelikulak ikusterako garaian. Jendeak telebista euskarazko edukiak kontsumitzeko iturarik ez balin badauka telebistan, txikitatik, ba gero ez ditugu esperoko geure zinemareto komertzialetan. Eta nik salto egin dut telebista sistemara ikusteko nola landu leiken esparru hori erakartzeko audientzia handiagoa. Bueno, hor baduzu lana, dezente. Bai. Eta bueno, jakin behar da eta aipatu behar dugu dagoeneko bukatzeko Mine Maniesekin Berriako telebista kritikari ere badugula eta bentzat bertan ere irakurri al zaituztela, ezta? Hola da, ezta? Bai, eta bueno, nik hemendik eskerrak emanen nahiko nizkioke Berriari eskaintzeagatik aukera hori, zen eretako da gogoeta ariketa bat moduan, ez? Askotan gaia topatzea ere zaila izaten da batzutan, Eskoziatik jarraipena egin behar diozu ere, hemen Euskal Herrian Euskal Telebistek egiten duten programazioari erreza da gaur egun ordenagailu eramangarriarekin da internetarekin, zenik etxean ez dauka telebistarik. Orduan oso gustora egiten duten gauza bada eta bueno, ez dakit zenbateraino. Neri gustatuko litzaidak ere norlabaiteko feedback jasotzea, baina bueno, pentsatzen dut hori ere etorriko dela aurrerago ze hasi besterik naiz egin horrekin. Baina gustora, bai, gustora. Esan bezala, Berrian, Mine Maniez ere baduzue irakurgai eta aukera baduzue, ba, hortxe, telebista kritikarien saian. Ba, Mine, eskerrik asko, gure nizategatik, segi ikertzen, lana izango duzulako, eta gaina erronka potoloa, nik uste, eta animo.
Bai, mi esker zuei.